Argiaren podcastak. Gaztelaniazko jolgorio. Euskaraz, zalaparta, zarata, iskanbila, zirriparra. Gure etxean, jolgorioa. Alegia, ezerrez eta festa. Bozkarioa, festa edo divertimentu zalapartatxua. Orduan, oinarrian zentzugabeak diren, baina superposik ospatzen ditugun gauzen zerrenda. Ezeak eta setak ondoa oskatzea. Osteguna izatea. Jaio ginen egunaren urteurrena. Toma, upa! Urteurrena korokorrean. Arro herri korrika. Aurtengo korrikako abestiko letra guztia akatsi gabe kantatzea. Kukulu kumusu! Karrera bukatzea. Lan kontratu bat hastea. Lan kontratu bat bukatzea. Lurrean 5 centimo aurkitzea. Toma! Bazkaria goxoa ateratzea. Lanetik 5 minutu lehenago ateratzea. Partidu bat amaitzea. Sagardotegi temporada hastea, baina ez joatea garestia delako. Toma! Upa! Zure prima bolerak ezkontzea, baina ez joatea garestia delako. Aupa! Gorka Urbizuren diska, baina kontzertura ez joatea garestia delako. Kanak ateratzea. Urtea amaitzea. DNI-ko argazkian guapa ateratzea. Bueno, toma. Ez, hau igual ezin da. Eta zure lagun etera de repente tipa batekin liatzea. Venga, haz de la festa. Kaixo denoi, ongi etorri beteneko entzuleok. Gaur ezerrez eta festa da programa honen izena. Hitz egingo dugu festaz, jolgorioaz, zirriparraz. Eta hortarako etorri da gure gana Oian Indart, dantzaria. Egunon. Zer moduz? Ongi, zoke bai. Oso ondo, oso pozik. Festan. Orduan, bale, Oian, egin behar genuen zurekin ere besteekin egiten dugun bezala zorkezteko zure Wikipedia irakurri eta gauza horiek. Eta? Baina... Ez dago. Ez dago zure Wikipedia. Bo. Orduan... Egingo izugu guk aurkezpen laburtxo bat han eta hemen topatu ditugun gauzekin, baina gero libre utzeko zaituguzu zure Wikipedia nahi duzun bezala azaltzen. Bikai. Bale, dakigun arte, zara, dantzari profesionala, musika eta euskal ikasketak ere egintzen dituen aurretik, baina dantzara eraman zaitu bizitzak eta dantzari profesionalizatuz gain Altxaleri kolektiboko kidea ere bazara. Eta gaur, hain zuzen ere horregatik ekartzen zaitugu festari buruz hitz egitera, Altxaleri zerbait bada festa delako, bai. Ez? Hortaz, ba, hori nahi dugu jakin. Zure ibilbidea, eskuartan dituzun proiektuak, eta bar. Eta gero ja egingo dizkizu galdera zehatzagoak, gauza gehiago ateratzeko. Piska bat auto Wikipedia. Bikain. Intro sartuko dugu Wikipediaren ala. Ah, vale, venga. Norbaitek Wikipedia egin nahi badizu? Egin. Auto Wikipedia. Sajera hauek. Egun hon, Oian Indarten auto Wikipediaren gieto.
Ba, uste dut gauza importantenak egin dituzula, Oiana. Ba, bueno, gehituko nuke bai gogin sortu nizala, eta alere ama Iruñekoa, eta nire existentziaren ahazoina pixkat besta dela ere, gurasoak San Ferminetan ezagutu baiziren. Eta bai hori da, ba, txikidanik dantzatu dut bai gogikoa gola dantzataldean, euskal dantzetan hasia, eta gero ikasketekin Baionara joan intzen, trikititsa jotzen nuen, jotzen dut ere, pixkate jautsartzen ari da, baina hasi nintzen hori musika ikasten Baionako kontserbatorioan, eta gero euskal lizentzia pasatzen hasi nintzelarik, hori izan nuen parada, ba hori, Ipar Euskal Herriko kostaldeko proiektu desberdinetan hastea dantzan, euskal dantzaren ingurua, mena proiektu garaikide batzuk ere bai, eta horti goiti, bapateko transizio sorpresa edo ez, baina Senpereko Elirale kompainian hasi nintzen dantzan, lehenik ikasle bezala, formatzen ere bai, ez baitu txekulan eskolarik egin, salbu dantza klasiko klase batzuk fakultateak eskaintzen zituenak, eta gero horti goiti, proiektuz proiektu, ba, sartu nintzen ere etorkizuna kontzeptuak deitzen zen proiektuan, gaur egun bilaka kolektiboa dena, eta arau, bada 8 urte, ba, dantzaz bizi naizela, Iparralde edo Frantzia mailako intermitente estatus horrekin ere, ba, kriston laguntza dena, ba, hortaz bizi. Eta, ba, azken garaietako abentura lodietako bat ere altxalili, egia ezan. Hor gehiago, ba, berriz musikari lotzen, kantuari, eta festari ere bai, bo, festa ez dut inoiz askatu, baina. Eta ara, eta gaur egun Baionan bizi, Baionan ere entxatu zerrotzen, eta hor ere festari lotutako proiektu politan dana bat. Ze ondo, oso ondo. Bale, ba, pixka bat hori negen, bueno, nik gauza bat, garaikidea esan nahi azer da, garaikoa, no? Osa, bai, egia da egiten dugula... Esan nahi du, bukatzen denean garaikide hau, gerokoari... Klasikoa bihurtuko da. Hori. Gerokoa izango da garaikidea. Bai. Bale. Zorregatik da akastuna, aro garaikidea ditzea, bona berzentzua dauka, zemen bizi gara, baina... Baina da gaur egun dik egin dakoera. Mozart bere garaian garaikidea zen. Karo. Bai. Bale. Orduan, aro garaikidea bukatzen denean aldatuko zaio izena. Altxalili momentu batean klasikoa izango da. Espero dut. Bale. Hausnarketa hau. Bai. Bale. Honekin batera, behitu, pentsatzen ibile ginen, eta beti galdetzen da, noiz hasi zinen, nola hasi zinen dantzan, gauza jo denak, honetan. Pentsatu dugu gu galdetzea beste gauza bat, eta noiz hasi zinen baino gehiago, nola eta zergatik iraun duzun, edo. Mm-hmm. Ebe, zendako iraun, zenta, usto tipidanik, tipidanik maitatu baitut, amarekin baditut irudi batzu gogoan, irurterekin, Iruñeko Gazteluen parantzan, lagain dantza dantzatzea, edo bederen entxeatzea. Eta orduan, ene ustez, iraupena ere lotua da ez baita sekulan obligazio bat izan, eta beti plazeretik din baita ez, beti bada transizio hori ez, plazeretik egiten duzuna lanbide bilakatzea, baina iraupenaren gakoa beti izan da, beti erten dena pasioa eta dena, baina bai, obligazio eza azpimarratuko nuke. Aber, eta pasioa eza parte eta bokazioa eta hori asko esaten da, baina askotan gezurra da ez, oza, ondo pasatzea, taia. Bai, ongi pasatzea, momentu batzutan bai lantzea eta hor indar batzuk ezartzea, baina ba, hori ez baldin bada pasi hori gibelean ez dut uste bujun joiten alden. Ze ondo, bale, eta horri lotuta uste duen guk altxalilik behintzat garrantzia bat edukiko zuela edo pixka bat igual horrartekoa egituratzeko modu bat edo ote den. Ez dakit jendea jakingo duen, zer den altxalili? Zer da altxalili? Beraz, altxalilik, altxalili kolektiboa deitzen diogu. Azkenean, altxalili lehenik izan da joan den urtean, ba, Ipar Euskal Herriko LGBT queer munduko jendea ezagutzeko aitzakia bat. Oartzen baginen ez ginela elgar ezagutzen, sustut euskaraz. Orduan, afari batetik abiatu eta...
sortkuntza edo altxalili sortu zen atajatzeko prefosta elkartean. Haiek antolatu nahi baizuten DOM ilustratzailearen bekatorosak ba, liburuaren aurkezpena eta azkenan bilakatu zen bekaturos besta egun osoko programarekin eta altxalilion lehen kabaretarekin. Onena, onena. Ara, aurten berriz egingo da, eh? Bai, hori da. Edo bai. Egin da? Ezakita, unuiz. Egingo da, uste dut. Egingo eginen da, data apirilaren ogeiean. Bai, ez da, egingo. Hortxe, aste honetan. Bueno, aste honetan, igual, eh? Fite, berda. Adi, eh? Igual, ya pasa da. Azkarren zuten ez baduzu podcasta, pasa da. Pasako zaizue bekaturos bi. Hori da. Bikaturos. Da oso guaia, ez, altxaliri. Bai, guretza. Jo, ni ustez da proiektu oso, oso interesgarri bat eta oso guai dagoena. Eta berazten baratu nahi dugu, igual garela hegoaldeko fetitxista zikin batzuk. Seguruenik bai, ez? Hori ere izan daiteke. Eta horren ari da galdetu nahi dugu, ez delako bakarrik ez, zuek elkartzeko aitzakia bat, edo, bueno, edo hasieran hori izan bazen ere beste helburu batzu dituelako ez, eta saiatu zarreterako hegoaldeko fetitxista zikinok ara joan gaitezen zuek ikustera eta ez hainbeste zuek hirietara etortzen, gehiago egin duzu apustua herri txikietan egoteagatik eta bueno, interesgarria iruditzen zaigu. Bai, hori izan da ustot emaitzaren parte potiolo bat edo ni hastapenan biziki inpaktatu ninduena sustut atajatzen izaitea lehena, atajatzeko prefostan Agustixa horren etxean, Agustot gure familiako. Wow. Agustixa hor referente queer bat. Eta... Bai, zea. Bueno, bueno. Badira dudako. Dudako daude baietz da. Bai. Eta, bai, niri impactantea egin zitzaidana, ez ginakin txobera nohiari ginen, ze publiko unkiko ginuen, fe unkinai. Egia da berez guretzat egiten ginuen, beraz etzen difusio helburu hori, baina azkenan atajatzen elkartzea, 300 pertsona, gelatiki horretan, azkenan ikusi zuela kabareta, hor zen jendearen erdiak, gelatiki txikia baitzen, han supazterrean. Baina bazen, Euskal Herri osoko jendea, eta hori niretzat ba, ospatzea gure identitateak, bai euskaraz, bai gure kulturarekin, eta hori dena, be ospatzea Euskal Herri osoko jendearekin, ni uste dut ahas konektatu ninduela, bai Euskal Herriari ez da kulturalki beti danik lotua senditu niz ez, izan musikatik, dantzatik, baina ospakizun horietan Euskal Herri guzia senditzea hor, denetzat izan zen, kriston oparia bi aste behar izan nituen, genituen, aterrizatzeko behar izan momentu horretatik. Ke guai, hasieratik super arrakastatxoa, altxalili, bide batez, zemar da, gu joan ginen EHZ-etan. Egin ziguten trampa bat, apuntatu gintuzten, baina ez da, eta aurrere bete zen, eta ez ginen joan, azkenean. Me gustot, altxaliliren arrakasta ere zor dugula pixkat frustrazioari. Pentsa, lehen egunean, hor ziren jenden erdiak, ez zuen ikusi. Ja, eta hor duen esan zuen kabareta. Venga, ba, EHZ-etara. Osa, zuen truko bada, ez? Marketing. Totala, nahi gabe baina kristal marketing teknika. Bale, oso ondo, ba, altxalilia pixka bat, ez? Ez errez eta festa. Festa, opa, festa. Bai, festa, ze... Bai, aldi oro botaituko kriston parlandak kabaretata gero, izan ipajaldean, egoaldean, hirietara ere joan bai gira, aipatzen giren bai naizela errietan egon, baina hirietan ere berkargatu ditugu pilak aski manera potentean, eta intxatu gira, aurtengo ere, horeka bat atxemaiten, baserri irigune artean. Bale, oror, festari buruzari garela, pixka bat galdera denontzat, zeharren banduzu festarekin? Zeri deitzen diozu festa, zer da festa? Ez dakit. Nien aiz hasiko ze, oso ezkor hasiko gara. Ah, naizea? Festa nik lotzen dut asko parrandarekin. Gehitxo egoa. Azken aldian jai izateari, egun bat jai, oporrak deitzen ari naiz, bai? Gaur arratsaldean oporrak dauzkat, ari naiz erabiltzen. Bele. Tonteria bada. Baina naiz ari erabiltzen jai kontzeptua. Festa ez den gauza bat. Baina jai ere ez da beti festa, ez? Osea, gaur arratsaldean festa daukat ezin duzu esan. Ez, gure musurian dira herriko festak, eta gurtza dira herriko jaiak. Ah, bale, bale. Noski. Bale. Sin más, hori, baina bai, lotzen dut asko parrandarekin,
denbora daukadanean egiten dudan gauza batekin egia da, denborarik ez daukadanean ez duara festarik egiten, normalean. Edo bai, baina gero da mu bezala bizi dut. Festa egiteak urrengo egun produktiboan eragiten didarako nola baita edo. Balio du? Bai, ez da. Bai. Nik besta lotu dut beti besta jaiari. Eta ez dakit festa izan atxaldean edo festa egun bat ez dugu itzokekin erabiltzen, beraz eta ni parrandari lotu nizela segidan. Eta horra ipatzen zinuen, nik ere ustot bautala ez dakit bilatzen dut, amenean oreka bat esperimentatzen dutala beti lana eta bestaren artean. Nundiren mugak, noraino bultzatzen alden festa, batzutan nire gaurkoa hautsa bezala hor da erraiteko, agian muga batzuk pasa direla, baina oreka bat. Guai, niretzat festa da zerbait? Rollo, osa, ez du izan behar nahi eta ez gaueko parranda bati lotutako testu inguruan, uste dut, seguruenik, behar baino gehiago lotzen dio dala horri, baina baita ere, niretzat da pixka bat, rollo, pozkolek denok gaude pozik eta ez dakit, sensazio bat denok konpartitzen dugula poz bat, arrazoi bat poz horrentzat, eta denok sentitzen dugula hor zerbait gertatzen ari dela polita eta konpartituan. Niretzat, festa da hori rollo. Hala, denok ze pozik gauden, denok, eta gero askotan gezurra izango da, denok ez gauden joiz pozik, eta hori dena, baina sensazio faltsu hori ematen dizuna, hala, ze... Ez dakit, nik festa pixka torri ditzen dio dela, uste dut. Oso ondo, eskertzen dizu eta mandi dut zuen materiala gero nire sekzioa ondo egiteko. Baina, lehen da bizi, nik esango nuke, eta ez duzu aipatu kontzeptua, baina uste dut oso kontzeptu erabilgarria dela eta asko, bueno, festaren ezaugarri bat dela plazerra. Yes. Eta horretarako, aipatu nahiko nuke Laura Mulas antropologoak karritako idea zerrenda bat. Laura Mulas 2020an Miren Artaxek elkarrizketatu zuen argian. Nola? Aupa argia! Ue, festa argia! Artean oraindik bere tesia amaitu gabe zeukan, eta bueno, gaur egun ja amaitua du, hortaz, bueno, elkarrizketa hartan komentatutako eta ondoren entzundako kontu batzuen berri emango dizuet. Berak aipatzen du, plazerra oroar entzuten dugunean hitz hori beti lotzen dugula sexu harremanekin, sexualitatearekin eta bar, baina badela kontzeptu bat ba, oso zabala dena eta atera behar duguna hortik ez, eta... parrandarekin, militantziarekin eta bar, lotu daiteken kontzeptu bat dela. Baina berak esaten du, zuek epatu zuen bezala, plazerra bera ez dela zerbait instantane bat edo, plazerra prozesu bat dela, eta ez dagoela plazerra ulertzeko modu bakar bat, naiz eta festarekin badirudien badagoela, ez? Normatibotasun bat edo festarena edo plazerrarena. Eta gero, ematen du, plazerra eta militantzia edo plazerra eta borroka, dikotomian ulertu darritugula eta ez direla bateragarriak eta berak aldarrikatzen du hori ez dela ala. Are, ba, militantzian bera, militantzia jardunetan, a priori, plazerrerako egiten ez diren ekintza askoren atzean, plazerra dagoelako eta horregatik irauten dugulako ez. Ba, adibidez, zuk dantzaren egin duzun prozesu guzti honetan plazerra izango zen. Naiz helburua ez izan, ba... kontinuo bat eragin dizunazuk horretan jarraitzea. Hortarako ekarri dut bere aipu bat, uste dut Anarik igual plagiatu diola letra, ez dakit. Seguramente Anarik. Baina kontua ez da iraultza egitea ala dantzatzea. Kontua da dantzatzea bera iraultzailea izan daitekeela. Plazera ez delako politikoki neutro. Topea dos. Orduan ba, ba hori. Hori da, esan nahi nuena. Eta orduan, gero sakonduko dut gehiago, baina orain pasako gara galdera randometara, bastanteko txapa sartu dizu delako honezkero. Ados gaude! Bai, woke ematen du, baina superregia, nire ustez. Osa, rollo... Bai, oso interesgarria bere ikerketa. Jarraitu nahi duzu. Galdera randomak. Galdera randomak. Bueno... Laizter galdera errandonak izan dira, baina, bueno, momentuz errandomak.
Esan diguzu daian, ikusi duzula programaren bat edo beste, hortaz badakizu ja zentzuk diren beti egiten ditugun galderak, lehen bizikoarekin hasiko gara, eta da, Oian Indarten bizitzako datu random bat. Eta ni hasiko naiz, ze polita da nire datua. Bilatzen ari nintzen, ze esan, zer esan, eta erabaki dut, bada ezpada, bilatuko nuela Oian Indart BDB, bertxolaritzaren datu basea. Eta gertzen da, 2004an, eskolartekoan sari bat irabazi zuela, eta berak esan du kopa bat ere badukala etxean, ez? Bai, egia da. Olako kopa bat. Pieza batekin hautsia, baina existitzen da. Olako, rollo esku bat hau egiten? Bai, pieza batekin erdian. Ah, serio? Bai. Ah. Oso bai, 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 bai. Wow, bertxolaritza. Bertxolaritza uberekin. Bai. E punto ere adibidez agertzen da BDB-en, jende asko agertzen da BDB-en. Bai, denok. Ikertu behar jodut hori. Pista asko. Niretzat, umetan, osea, unditan, Oian Indartek izan nahi duela Ines Osinaga. Da nire datu randoma. Ez dakit, baina, a ber, jotzen mauzu trikitisa eta ukelelea, Euskal Herrian, izan nahi duzu Ines Osinaga. Nago pertsona bakarra, baietz. Ba, bai, aspaldiko pasio bat, pixka bat distantzia hartu nuena, baina nok badon operan berriz deskubritzeko parazera izan dut. Eta altxa lilin, jotzen duzu ukelelea baita ere. Bai, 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 bai. Benan Ines zuzenan ikusteko. Ah, bale, bale. Nik esan behar nuen, egon nintzelako ikerketa bat egiten ere bai sarean, ez Oian naren abezain sakona trikitilari azinela, baina lapurtu egin didazunez, beste badukat, porque biek arre ditut. Eta da, Oian Indarten gorputzeko alderdi ez fleksibleena direla hankak. Aiza ez dituzu ekarri. Ekarri dut. Hemen dago. Etorri da datua. Ala da, ala da. Ideki dura, ez da nire azkaja. Zure datua? Ba, egin nuen txikitan anaiarekin Osko Jiren, Doktor Dorremiren jira. Uf. Zagit estenari pentsatzen, bai. Wow. Wow. Bai, bai, bai. Hemen deko horarako gombidatuek oso zale daukatu edatu hau obetzeko. Bai, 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 bai. Ala, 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 ala. Bueno, bigarren galdera da, zure ustez, ze urtarotako ezaugarriekin egiten duten zure ezaugarriek gehien bat. Hau da, ze urtaro zaren. Beraz, ibiliniz pixkat gogoetan, erraiten badut, negu bukaera, funtzionatzen du, edo... Guri bali digute horako kasko. Bai, oza, ondo. Zergati? Oza, gauza espezifikoa gustatzen zaizkigu. Bai, untxa. Hau ebi egin bereziki. Bai. Aizea pixka kontrago, baina. Be, negu bukaraz, eta bai, fehara, altxalili besta eromena hori dena, atzez, udabehiari lotuko nuke, baina usteot, berez badutala zait aski lehunagoa, pausatuagoa, baina potentzial puntu horrekin eromenarena, beraz, usteot, negu bukaera... Aski... Martxoa hasiera. Ba, ulako zait. Bai, bai, bai. Martxoak bost. Ez, ama bost. Bai. Ama sortzi. Amar, amar. Amar. Martxoak amar. Amar, bale. Ia, hirugarren galdera, horoskopoko zezen juzaren. Capricornio aniz. Capricornio, ja, karo. Zuek erabaki hona ala txaja den. Ez dugu inor juzgatuko. Nik batzu bakarriak izki Capricornio ezakit. Zer da Capricornio? Abendu bukaera urtarrila hasiera. Hori da. Eta zer da txarra? Ba, egiten da, nik ere oinarriak ditut Instagrameko horoskopo negro konduan. Oso ongi. Eta, ba, omen astrologiako zaharrak girela. Eta biziki hotzak kanpotik, baina bero eta xamurrak barnetik. Ja. Yeah. Beti xamar da ona norbait iguru. Bale. A ber, urrengo galdera. Zer nahiago duzue, iria ala herria? Nik orain iria. Iria, baina ez iri erraldoi bat. Herria iri ondoan. Es que ya empezamos. Es, edo balio, es. O sea, edo bat, edo bestea. Aizea, zu bak izu gainera nik hau nahi dudala. Es que es baesan herria. Es que, Baina ez du nahi herri bat... Sakanan. Norazoa sakanan. O sea, A eta B, da shakanan, A edo B. Sakanan, tio, sakanan, nora, zerta. Es, A edo B, herri, A ala iria. Iria. Osongi. Nik iria gaur egun, nahiz eta asteburua atajatzen pasatu dan, eta honek iten du. Onda. Nik hiri ere bai. Edo zein gauza da, eh? Osa, oroar bizitzan, erringo dudan galdera honen planteamendua. Argia piztuta, ala itzalita? Itzalita.
itzalita. Piztuta, nik ere bai. Inkluso lo, egin dezaket. Argia piztuta, handik bai. Bai. Bai, hori bai. Ez ki, argia itzalita edo zer gauza, ezin duzu irakurri argia itzalita. Ja, baina egin dezakezu imaginatu. Bueno, nahi, no, liburu bateko letrak imaginatuko ditu. Aber, zer gartzen duen. Ba, kriston jolasa. Bueno, aber, urrengo galdera. Egon ginen hori eta biok pentsatzen. Altxalili ez dakizuen ontzat, da pinpilinpausa esateko modu bat. Eta konturatu gara pinpilinpausa dela akaso euskaraz sinonimo gehien dituen hitza. Eta iruditzen zaigu akaso itxusiena dela pinpilinpausa. Eta galdetu nahi dizuegu, ia zaudeten hitz horren erabileraren alde edo kontra. Kontra. Oda, pinpilinpausa esan daitekeala. Ez. Igual da jende gehienen hitz gustokoena. Ez? Osa, zu galdetzen diozu jendeari, zein da zure euskarak egizkizukoena hori galdetzena askotan. Ta, jende askok esango dizuke pinpilinpausa, edo sirimiri. Osa, pinpilinpausa nongo hitza da. Osa, zer da euskara batua? Zango da, hombre, euskara zan diaren iztegian egongo da. Tximeleta politagoa da. Tximeleta mitxoleta da, eta tximeleta normalagoa da, lasai, osa, ez? Guki parlen pinpirina, erten dugu. Eske, pinpirina, pinpilinpausa. Pinpirina. Hori hobeto. Ni ustez pinpilinpausa da saiakera bat gehiegi adierazteko zer den. Bai. Amurizak esaten duen bezala gehiegi luzatzea hitza, ez? Bai, bai. Anpurustasun gehiegizko. Nik orain diketa. Tota, zer gaude alde de kontra. Ni aurka gira esan. Egonda hainbeste hitz polit. Esan, edezak. Esan, alde egon zaitezke. Kontra egen nuen. Ah, bai. Pinpirinaren babesarentzat. Pinpirinaren babesarentzat. Mendika horrela, pinpirina Euskal Herriko mundu guztiaren hitz gustokoena. A ber, galdera fuertea da, eta ez asartu mesedez inor. Ze abesti debekatuko zenukete lehenago. Lautellatu edo ilargia. Ilargia euneko eun. Euneko eun, eh? Zergatik. Ilargia delako... Ilargia joku baduka, eh? Ja, baina... abestia debekatzeak ez du jokua debekatzen, azteko. Bai, bai, bai. Iruditzen zait, dela abesti bat hartu duena Euskal Herrin mailan horrelako... Osa, lautellatu denokon hartu dugu, lautellatuk daukan zentzuan eta ze kontestutan abesten dugun, baina nire ustez ilargia oraindik jende batek entzuten du ez ironikoki benetan gustatzen zaiolako eta iruditzen zait 2024. Manik da dekatuko nuke lautellatu, hain zuzen ere jende askok ez dakielako zein den lautellatuen historia eta lautellatu dela leku bat. Eh? Osa da, lautellatu gaina, lautellatu da leku bat. Osa, ez da poema bat da. Ez dira lautellatu. Ez da metafora bat barkatu da, leku bat. Ba, esatea bezala han boto gainean. Tandun dago lautellatu. Bergaran. Serio? Ba, que fuerte. Ah, debekoa. Ba, horregatik, lautillaturen alde. Nik egan enuke ilargiaren kontra, baita pasarte bat beti akorde pare bat aski komplikatia, usu utsegina dena, eta pixka bat sufrimenduak saiesteko manera ba, debekatuko nuke. Ondo. Alergia da gaurko ba betu datorkigula lautillatu, ez? Edo zen jarriko jaietan, ez dakiz zer. Bai, bai, bai. Joe. Eske. Gaur argi nabil, eh? Bueno, hortaz. Bukatu dugu galdera randomekin. Pozi gaude, ez? Bai, biziki. Bale, hortaz. Itzegin gaudugu orain. Nik hartu gaudu nire benetako rola. Eta izango naiz. Zain da, zure benetako rola. Festaren aurkako pertsona bat. Ah, bale. Inorketzuen espero. Inoiz ez duzu espero ni gandik egiten dudan ezer. Bueno, ez dira. Ironia zen, evidentemente. Eta ber, ekarri dut beste autore bat, kasu honetan, beste liburu bat. Miren Gillok koordinatutako liburu bat, Festak, genero harremanak eta feminismoa izenekoa. Non jartzen diren festarekin lotutako hainbat artikulu, tartean honintzen behitak hitz egiten du libreko bertsolaritzaren inguruan adibidez, oso liburu interesgarria da. Eta horren, liburu horren sarreran, autoreak berak aipatzen ditu festaren elementuak, ez? Aipatzen ditu festaren elementuak a priori direla denok esango genituzken afektuak, aliantzak, konplizitatea, dantza, gozamena, ondo pasatzea, zuek ekarri dituzuen kontzeptu hauek guztiak, baina aztu egiten zaigu
zorion eremua bezain, eremu gatazkatsua dela festa, ez? Ze azkenean plazera, bueno, noren onartzen da, nola onartzen da plazera, nork hartu dezake espazioa, noiz, claro, guk parrandaz ari garenean, igual ari gara ere bai, oso parranda eremu konkretu ez, edo guk geuretzako sortutako parranda eremu ez, eta ez, parranda eremu orokor, mainstream, diskotekero iritarraz, ez? Orduan, claro, ematen du ari garela hemen festaren alde, baina festa non, nola, nork, eta bar. Hortaz, uste dut, festa hegemonikoan ez dagoela denontzako lekurik, eta, bueno, festa azpi festetan ere, ez, oro bar. Eta orduan, galdetu nahiko nizueke, zuentzat zeintzuk diren festen alderdi problematikoak, eta ni hasiko naiz. Argian, udan, aterazen, erreportaje oso interesgarri bat. Ni agertzen nintzen erreportajeretan, alkoholaren kontra. Eta uste dut, eta han izaten genuen bezala, parranda eta festa oro har daudela oso lotuta drogekin, eta drogen barruan alkohola sartzen da, evidentemente. Eta uste dut, ez dagoela pentsatuta, eta ez dagoela problematizatuta oro har horrek zer egin daukan gizartean, eta zer egin daukan droga horien kontsumorik eza erabaki politiko moduan hartu duen jendearengan. Zuentzako, zeintzu dira gauza problematikoak? Hor problemaren parte gara, ez? Imaginatzen dut, parte hortan, orduan. Mm-hmm. Ez naiz ni sartuko hori... Baina problema gehiago gongo dira, ez? Bai, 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 bai. Bai, adibidez bestu ondoa. Agiena. Niretzat, egon naiz pentsatzen, eta... festaren alderdi problematikoenetako bat iruditzen zaiona da gizonak oro har eta konkretatuko dute personalki eta oro har, osea orokorrean iruditzen zaidalako oso guaia eta aldarrikatzen dugu eta ospatzen dugu pila bat rollo festa queerrak eta gu bakarrego den festa eta festa feministak eta hori dena, baina gero nik pertsonalki ikusten dut nire burua askotan egoten ba de repente gizon batekin hitz egiten oso ondo eta oso lasai parrandan askotan bakarrik guapoa delako eta ia eta osea da autokritikako gauza bat baina hori eta da niretzat nahiko asunto problematiko bat. Hori, ez dakit ondo esplikatu dudan. Mm-hmm. Bai, bai, oso gero. Baina, osea, iruditzen zait, oso aldarri potentea eta guaia festa kurrak, transfeministak eta ez mistoak, baina gero kostatzen zait praktikan horrekin bakarrik eta aldiro horrekin bakarrik konformatzea eta lasai egotea eta hori, neukan esateko, uste dut. Nik, bueno, zure ari gaituko diot, eta lotuta dago, eta seguranik zuek esango duzuenarekin ere bai ez, festak bizi ditugu espazio liminal bezala ez, ez leku batzuk izango balira bezala, non legea zen existitzen, egin dezakegu nahi duguna, gizarteko arabak hautsiko balira bezala ez, bo, gau ez izaten da normalean, zarata dago, gauetan normalean ez da zaratarik egoten, ez dago argirik baina badago, musika, harremanek beste zentzu bat hartzen dute ez, badago, austura bat, gizarteko arau logikoen austura bat edo izan liteken zerbait. Bei. Baina ez gara konturatzen hori trampa bat dela, ze ematen du horrela dela, baina gezurra da ez. Liburu, lehen aipatu den liburuan ere esaten da ez, ematen du gizarteko legeetatik at dagoen zerbait dela, baina ez, kultur sistemen adierazpen oso altxuak dira, eta orduan jendarte herri edo komunitate horren arau guztiak erreproduzitzen dira festan, eta okerragoa da ze uste dugu ez dira erreproduzitzen. A ber, eta beste bat arau batzuk erreproduzituko balira ere, arau batzuk erreproduzituko li... Osa... Ja, baina esan dut, erreproduzitzen direla a priori gure ustez erreproduzitzen ez diren horiek. Ja. Vale. Baina kriston antzerkia gelditzen dela argi da. Antzesten duzu, alere, beste egiteko manera bat, adaptatzen zira inguruari, erriari, iriari, tokiko giroari. Eta ne ustez... desinibitu eta aske senditzen duzun egoera hori, ba bai, juntados egiteko hainitzetan gezurra dela. Eta egiazko sentsazio edo askapen hori, ba, bai, zaila dela atxemaiten, sortzen edo... A ber, eta festan ere jendearekin egon behar dugu, jende horrek
jokatzeko modu jakin batzu dauzka, eta jokatzeko modu horietan jokatu behar dugu. Osa, esan nahi dut, joko arau batzu daude, eta... Baina ikusi behar dugu guk ere nola jokatzen dugun, zer egiten dugun, eta nola sozializatzen garen nire horretan. Osa, esan nahi dut, nik orokorrean enintzateke lotxatuko nire amarekin, pelikula bat jarriko balidate, nire egunerokotasunean egiten duten guztia, eneramak ikusi halko balu. Enintzateke lotxatuko, ezerekin. Baina, esango balidate, pelikula horretan ikusiko duela, nik parrandan egiten dudana, eta nola ibiltzen naizen eta norekin eta zer egiten dudan, planteatuko nuke. Zan egot, askotan erabilizan dugu jolaz bezala, zenbat dirugatik ikusiko zenuke zure amaren ondoan sofan, zure atzoko parranda telebistan. Nik doainek. Zan nahi dut, nik nire bizitzakin orokorrean enukak arazorik, baina horrekin bai, eta horreke asko esaten du nik eremu horri horietan harremantzeko daukadan modua rekin, osa modua... Diburuz, hori da. Edo egiten, osa, eta agian ez ditu dela oso gauza lokoak egiten, eta nire ama elitzaketek larretuko ere ez, porque nire ama ere ibilizan da horrela eta ibiliko da. Baina esan nahi dut, horrek berak sortzen didan, neri personalki, lotxa edo erreparo horrek esan nahi du uste duguna baino gehiago, ez? Bai, igual bai. Claro, zuk esan duzuna ner, osea, lehendabizi aizeak esan duen esaldi bat titular bihurtzearen, jendea gu gara. Ez? Beti da, como beste jendea, bueno, jendea gu gara. Eta gero zuk aipatu duzu hasieran ez, oroar festaren definizioa dozkatu dizu danean, oroar beti ondo pasatzen dela, dagoela ondo pasatzeko aura bat ezin guratuta, jo ez dakit nik beti, parrandan jendean egar ez topatzen dut. Ah, bai, total. Baina ondo pasatzen. Bai, ez. Osa, hori da niretzat, como teorian sensazio hori horregatik esaten duen baitare faltsuarena, eh? Baina sensazioa, nik festaret deitzen diot, sensazio horri, eta gero, ni naiz askoto maitearen egarrezari den eiskin hortan. Jaur, jan egarrez, edo botaka, edo rekizzer, edo... A ber, eta gero, autokontzientzia ere demora guztian guk eukitzea gure buruarena eta barrezakite, osa, sinbaz, ba, bueno, batzutan behar dugula baita ere desinibizioa eta lutsatzea gure buruarekin. Gero, horretarako zile... Horretarako zile egitasuna ematen diogula gure buruari bakarrik drogatzen garenean eta gaizkia duenean eta mozkortzen garenean hori beste gauza da. Osa, nik ez dut azpimarratzen problematikoa denik drogatzea, problematikoa denik parranda egitea, problematikoa denik alkohola edatea, dena delakoa. Problematikoa iruditzen zaidana da beti hori behar izatea gure bizitzako erremoak ez direlako zerake. Baina gero hartu behar dugu nola egiten dugun, zer egiten dugun, eta zer egin daukan horrek gure bizitzetan eta aldameneko benengan. Aguntados. Nik gehituko nuen, nabaritu zen dutala bestaren alde txajetan, nola bai biziki maite dutala eta begertatu izan zat, uda bat zuez, ba, denbora ukaitea, lan guti eta festarako disponibilitatea, baina nola uda bukaeran, ez nakien gehiago nola deitzen nintzen, erreperioa initz galtzen dituzu, eta automatismo horretan plazerari lotzen duzuna, azkenean, bai deskonektatzen duzu momentuan, baina iraupenean, nik hasteko, eta aski ondorio negatiboak atera nituen, bestaren dinamika errepetitibo eta adiktibo horretatik. Eta hori izan zen mugen jastatze bat, egia erran. Beraz, deskonexioa bai, baina noraino. Yeah. Ba, eta plazerrak hori dauka ez, zuk esan duzuna hoian, adiktiboa dela eta behin plazerra sentitzeak eramaten zaituela berriz plazer hori sentitu nahi izatera eta sartzen zarela, bueno, sorgin gurpil horretan. Eta guai dagoela guk sentitzean modu batean desinibizioa eta hori dena, baina baita ere, igual kezka dela baita ere, horrela nahi ez duen jendea non uzten dugun, eta ez? Osa, hori da igual pixka baita ere galdera bat. Ez da, karri guk ze behar dugu, baizik eta demora guztian gu behar dugun nahi zengo da zentroa, eta ez dakit, eh? Bueno, baina ipatu dugu ez, altxalerri ere festa bat denla, baina bueno, festaren beste leku bat ez, aipatu dugun festa hegemoniko hien, bueno, pues, oasi bat horren artean, edo festa feministak edo festa queerrak izan daitezkeen bezala. Eta galdetu nahiko nizueke, nik ez dut erantzen, baina galdetu bai beti. Ea, zuek ze esperientzia izan duzuen horrekin, ez? Akaso beti festa egiten hasten garenean nerabetan edo zapaltzen ditugunak dira festa hegemonikoak edo, bueno, herriko festa normalak.
Eta, haber, zein izan zen zuen zat itoa, edo nuna baritu zen duten, jo, pues, festa ere duo bai interesatzen zait, honetan erosoago nago, haber, badukazuen horrelako zerarik, ba ez bakarrikitza egiteko alde txarrez edo. Nik egia erran, nola erran, deskubritu nuen idekidura bat lehen aldiz Atortxu Festivalean, lakuntzan egintzelarik, ze orain arte, bo, ni hene, seksualitatea galdezkatzen eta dena, bo, beti izan nahi zara adaptatzekoa terrenoai, eta Baionan nintzen fakultatean, eta behor zinez banuen Baionako errugbi, kirol eta fe, gizontasun toksikoaren bizigune bizia den ba hori, yeah. Festa gire hori. Eta justuki nik Atortxun deskubritu nuen, ba, nik uste nuen joaiten nintzela bara, Iruñeko lagun batzuekin presoen aldeko festival punki batera, eta presoen alde, eta hemen bat ere kuirtasuna hori lotzen, eta kriston sorpresa hondiz hartu nuen, ba, deskubritzea, beba zela, nik burua nuen klise horretatik aratago zen giro bat, nahasketa bat, de hecho, hor ezagutu nuen ene lehen mutiko laguna, eta orduan bai, hor deskubritu nuen, bai egoaldearekin, eta bai baginuela ohitura erritikietara joaitea, baina ez dakit topaguneak, eta nik hor ikan nuen lehen etapa hori egitea, oke, bada beste, beste modelo posible bat. Eta gero hortik goiti izan dira. Atortxun horrein digizun pila bat egoten dira, eh? Ba, leku guztieta. Ba, bai, bai, baina. Baina bai, bai. Nik ez egin niz, eske Zarautzen bizi nintzen bitartean, beti esaten dut, Zarautz pila bat korrot, bueno, ez nahi sartuko hortan. osa, mutil bat nintzen, oso altzen mutilena lagunak dukitzeko. Bueno. Orduan, ba, punto baten, hortik atera eta unira iritsi nintzenean eta bar, eta horrela, festa bat aipatzeko daukat oso rekuerdo hona eta batean, izan zela EHZ eta. Egia esan da. Uste duzurekin egon nintzela, izan, igual lehenago ere, osea, lehenago aldaketaren gauzatzu, bai, baina horrela bat gogoratzen dudana, wow, igual EHZ eta. EHZ-etako igandeak, azkenak. Lehen urtean lehenengo aldiz, eta wow, bai. Oso ondo, oso ondo pasan duen. Musiko ondokoak, baina nire Xerriko plaza horrek, plazan, Elizazpian, muntatu ziren giroak, bai, xanoak izan dira biziki. Ja, nik enuke jakingo esaten, so, nik bai uste dut, hasi nintzela festa beste modu baten bizitzen, Gasteizera joan nintzenean, eta bai, osea, ez daukat gogoan horrela ito bat izan den, osea, bai EHZ eta bai gogoratzen dut, kariño berezi batekin eta goratzen dut oso ondo pasatu genuela edo badauzkat ez dakite oroitzapen ezberdina, baina nik uste dut dena izan dela nahiko segidan joan den ibilbide bat, ez? Genero disidentziare laur biltzen nola joan gara, zuketan ikan gainera gazte izan nahiko batera egin dugu nik uste dut ibilbide hori eta nik uste dut parranda onenak edo, osea, unigaraiko parrandaetan ito bihurtu ziren azkenean, etxeetan egiten genituen COVID-19ak harrapatu gintuen lehenengo maila. Hoi egizan ziren gure lehenengo parranda kuirrak. Etxeetan egiten genituen parrandak eta zen gu etxean gure lagunekin kriston mozko hartuta edo zer egiten. Eta horiek dira pixka bat igual parranda... Osa, nire parranda idilikora urbildara zen dutenak ez guztiak, batzuk oso tristeak izan ziren parranda batzuk COVID-en, baina beste batzuk ez. Oso ongi, maizkera. Iskabat esan duguna ez? Oso ondo. Rollo, orduan, oso woke da, baina ondorioan nire ustez pixka bat. Zer da woke? Nola ez ez? Zer da woke? Pixka bat, jo, ezakitu horrein. Ez badakizu azaltzen, ezakizu zerde. Anderrek ikasten du itzberri bat eta derrepente era bizten. Ez nahi, baina jode. Ikasten duzu itzberri bat aner eta derrepente da. Ez dakizu ez zer den uok. Eskuin jarrek erabiltzen duten terminoa. Total, esateko, oraingo kuirrismo, zera hau dena modernitoa, dena modan hori dago, no eske ba. Horri ez zekien kultura uoka. Ez dakit askoz gehiago, baina? Bueno, hortaz, ondorio aterako dugu, festan zoriona eta mina gurutatzen direla. Eta, bale, hortara egin dazen. Bai, klaro. Bale. Eta honekin iritsiko gara bigarren, osea, jolasera, galdera jolasa randomen ondoren. Jolasa woke da, aler, woke. Bai, ez, bimboa da oso nire ustez.
Es que claro. Punto. Badago sarrera bat onena, ez dago sarrera bat. Vale. Pim piripi pim pim. Zoriona a la miña. Vale, jolas bat egingo dugu, esan duen bezala oso bimboa. Bimbo kultura da, rollo, orain roxa, banala eta utxala nahi dugulako. Eta ondo dagoelako. Da, bimbo sin cortezas. Utxala. Utxala izatea. Orduan, jarriko ditut, hau nik bakarri prestatut, besteok ezakizue. Audio batzuk prestatu ditut, eta dira, girls and gays, neskak eta gehiak, bi aukera. Egon daitezke, edo festan, gutxi gora bera, eta zoriontsu. Edo, mina hartzen, adibidez, eskaileretatik erortzen. Eta zer egin behar dugu, orduan, entzun eta justifikatu. Entzungo ditugu audioak segundo bat, oiuak, eta jakin behar duzue, oiu horiek diren, ondo pasatzen ari diren festan eta ondo pasatzen ari diren jendearen oiuak, edo, ba, mina hartzen ari diren jendearen oiuak. Baina justifikatuta edo, hau edo hau. Ah, horrela, justifikazio sakonik ez dut eskatzen. Segurenik ez zingo da. Sakonki justifikazio. Nero ustez bat ematen bai. Venga, ba. Bale, lehenengoa. Festa, zoriona. Inguruko soinuak, festa. Festa. Mina. Bai, da, mina. Da, jarri lehenengo bideoan daik baduzu. Da, Peruko telebista bateko aurkezlea erortzen. Baina marrezka dago. Baina erort, minartu dut, tia, esan dut erortzen. Venga, brengoa. Venga, bi. Berriz, hau gaizki, triste. Mina. A ber, punto. Hau da rollo armi arma bat ikusta, susto. Bai. Ikusi du gizon bat komunean, edo, zerbait. Zoriona da? Da, beste programa bat, baitare nahiko bimbo ematen du, da tipa bat atzerantz kanasta sartzen du eta ospatzen du. Claro, es que bideo horrekin oso diferente. Ah, hori da jolasa. Ze ondo jolasa, gustatzen da izain. A ber, urrengoa. Venga, iru. Wow, se posa. Pues aquí da wow, edo, no. Ah. A ver, berriz. No. No, miña. Ba, nik plazeja, segitzen dut. Miña, da drag bat armi arma bat ikusten. Da, no, es que no da. Vale, dosa. Urrengoa. Zer? Zer eustez trampada eta da zoriona. Bai, plazerra, da en plan. Bai. Da, marikoi bat, Shawn Mendes uste dut ikusten. Osa, Shawn izena duen pertsona bat. Mendes ni jarri dut abizena. The bay is back in the state. Bost. Hau da, portamentu, oza... Miña, nere uste. Hauntz bat. Wow, etz... Ua, oso nahi zango litzatik. Plazerra. Miña hauntza plazerra. Zoriona da, RuPaul-en drag raizeko drag bat, makiladora enteratzen denean, makiladora dago jantzita, da Miley Cyrus, baina ari da egiten antzerkia balitzu zela makiladora bizarrarekin, eta enteratzen da Miley Cyrus dela, eta egiten du. I'm out. Done? How was that? Eta ospatzen dute, Miley Cyrus! Wait a minute! Barkatu pertsona hori zinez memeetako hauntzak pentsara zidat. Bueno, lasai, ez da zer gertatzen. Ez da enteratuko, lasai. Sei. Iru geratzen dira, ez zort. Oi hori. Ba, eski musikak... Festan da, baina erortzen da. Musikak beti ematen di. Bai, erori, mina. A ber? Mai batetik erori. Izango da poza, tio. Ari da, abeslari bat, Karol Sevilla, bideoklip bat grabatzen, putzu batean, dantzan, eta erori egiten da. Ongi. Esan dugu, parranda baina da erori. Osan du. Zazpi. Hau oso min konkretu bat, esan berda, ez? Susto bat edo. Arrapatu du kotxean igel bat. Osan, mina argi. Ez zuten aldugu behiz? Bai. Bai, bada. Edo zoriontsu da oso modu arraro batean, beti dela aukera bat. Bare, nazka. Da, marikoi zoriontsu bat, tren batean oso pozik oiu alaiak egiten. Xax.
azkena, be. Eta azkena, ba. Poza, poza, zoriona. Ikusi du norbait asko gustatza iona. Bai, bai, bai. Bai, oian? Ja, bai, dudekin, dudekin. Jarri bideoa eske hau, da... Nazka, dio. Arratoi puta. Baina norke egiten du zara eta bitxoa da. Bitxoa da. Serio, literal bitxoa da, tio, que asko. Da, ikusten ez duzuen entza, sentitzen dugu sekzio hau, baina eske hori da. Animalia bat. Ez da arratoi, da, arratoi hau. Ez, baina ez da arratoi bat da, igara ba. Ba, behitu, que asko, tia. Ez? Osa, ba, imaginau. Antzarekin lehenen nintzen ujo. Ojo. Bueno, ba, unaino sekzio bat, ze gustatu zaizue. Oso ona, oso ona, bai. Oso ondo, ala ere, osa, zaila da, Osa, reakzio berdina daukagu pozik gaudenean eta mina daukagunean, ez? Bai, behar da, irudia. Lausoa da. Osa, benetan zen. Egia da ez dela mina askotan, ez dela sustoa gehiago. Osa, eta zorion, osa, dago, zorion sustoa dela Miley Cyrus da nire makilladora. Edo, erori naiz, ez? Hau da, konturatzeko... Hausnarketa sakonak egiteko zenbaterainoko lotura dagoen plazeraren eta minaren artean. Eta horretaz hitz egitera, orain etorriko zaigu, Aitor Altuna Etxabe. Aitor Altunaren harreka da. Kaixo, Aitor. Kaixo, kariños. Zer moduz? Hemen txea, erdi... Erdi ba, Aitor zara! Epa! Haze festa! Haze festa. Bueno, zemuz. Ondo. Ondo. Hemen festan. Kriston festan. Hemen. Drogatzen. Topatxo bat ingo deu. Venga, ba, topa. Venga, upagu. Upa, usasuna. El que no apoya no folla. Auta gero. Ba, esamolde hori, madre mi. Asmatu zundak, Ez duenak apoiatzen, ez du larroa jotzen. Bueno, eta bigarren parte da duka, Eskerrik asko itzulpena batik, eta. Bai, oia. Bueno, bueno. Bai, Mina eta plazerra, plazerra eta mina. Gai sako, ezin sakonago bat. Buah. Ba. Zuk asko akizu hortaz berez, Aitor. Kriston pila. Aitor bakizu. Kriston pila. Orduan, gaur nator, hausnarketa txikitxo batekin, xumea baina sakona. Hemen galdera randometan galetu bezu ez, argia piztuta edo itzalita. Eta zuen, isilik, koletiaren zai. Eta bat ematek esan arte, baina, bueno, edo zer izan daiteke, osa izan, bueno, bizitzako gauzak ez, irakurri, talikoan. Karo, baina lehenago burura ator, zer ator burura baina lehenago? Sexua. Sexua. Sexua remanak. Topa egin dugunan ere? Sexua. Bai, bai. Sexua remanak. Ez, eta bat ematek esan arte ez, bueno, edo zer, argapiztu ditzalita edo zer, ez, ba, atorkigu burura sexu harremanak edo. Gero itzen dugu plazerraz. Eta itzeiten dugu plazerraz, eta zer kematen zuen bizitza honetan plazerra? Eta zuen buruko nera betxo salidoa, aida pentsatzen, sexua. Baina esan behar dezue irakurtzea, kirola egitea, kirola eginda gero dutxatzea, dutxatzea, oroar, bueno, ba, jendeak olako gozak. Esateitu, baina hor gabiltza, ez? Ez da gatzen oso zuzena esatea, ba, sexu harremana dela lehenengo gauza etortzen zuna burura. Eta sexu harremanak esan da, lehenengo gauza atorkiguna burura da, sexu praktikak, eta zehazki sexu praktika batzuk. Bai, ados gaude? Bai, ados gaude. Bai, beti. Karo, zer gertatzen guenekin gorputzak atzen gura bigarren plano batean. Eta gorputza ezin da gelditu bigarren plano batean. Zer gorputza zer da, gorputza festa. Festa. Festa kontrola ezin bat. Festa kontrola gaitz bat. Zuk ezin dezu zure gorputza kontrolatu. Osa bai, mugimendu kaltuzu kontrolatu, baina gorputza bere hortan. Ez, gibela. Hortxe dago gibela. Bere gibela. Bai. Bale, zein da kontua gorputza dala plazerrerako iturri amai ezin bat. Baina gorputza da ere minerako iturri amai ezin bat. Plazerra dagoen lekuan, hau polemiko izan barra da, baina, bueno, ez hain beste ez. Bueno, jendea zuk bihatzen du plazerea, oza, minean plazera ere bai. Lotuta hau ez, da, desm, esaten da. Txamponaren beste aldea.
Bueno, hemen gaude, arraro xamarra ida galitzen sarrera, baina bueno, tira, aurrea. Eta bali magaitzieten plazerraz, minaz, argitzalita, piztu, eta nosek, atuzkigu seksu praktikak, baina gorputza badauka gauza bat dala, amaiezina da, kontrolezina da, plazerreko iturri amaigabe bat, eta mina ere badauka, eta oidea eskuko, azkazalak. Jate dituzu eskuko azkazalak. Ah, hori da zure plazer gustukoena. Nik ez. Da oso kuriosoa. Bai. Zuk bai. Nik jaten ditut dutxan. Gero deneako dago, ez, jendea. Zuk jaten ditut bai, baina dutxan. Bueno. Ni etortzen, osea, ez nik lehen jaten dituen, eta orain nik ero asko. Ertzak. Dutxatzen da izeagia. Dutxatzen da izenean, begira nola uzka. Jaten dituen lehen, ertzetako azaltxoak, eta hori atera, eta boa, kaka horren oso fana. Eta orain ari naiz azazkaletara etortzen, ez dut gomendatzen, baina tokatzen da. Osa, azazkala jatera. Zu daukazu ondo ez jateko. Saiatu nintzen tikitan ikusten olako jendean inguruan ogen egiten, entxeatu nintzen eta enuen, enintzen lotu. Guai bakrik jaten ditut zinez luzeegiak badira eta usukakin azten utez dut bate pazientziaik azazkan luzeekin, beraz jaten baitut da mozteko funtzio neutroaren zat. Banek ezin dekontrolatu. Jaten esaten dugunean ez du esaten tragatu, ez? Hor ez da bai dago, zukalituzu jan, kozkatu, iritsi kozkatzea eta esan, bale, nio hain dago hemen, azkazal badak atagoan, zehengo eta azkazal horrekin alezu edo bota, disimuloan, edo alezu kozkatu eta tragatu. Bueno, deneako jendea dago, ni buf, eske bai, ni oso persona gozetia naiz. Bueno, zortzabe zure txean, ez? Bueno, zauden lekuan. Zure buruan, begiak, pum, bapatean eskua. Super eskura behatzak. Behatzak, ahoa, klas, kentzen dezu ez. Tabago puntu bat, esatezula jarraitzen badet kentzen, min hartuko ez. Igual odoletan jarriko naiz. Igual gehiagi estutuko eta azkazalan iskina hoi, baina alatare itezu. Zena! Krash! Nazka baino ez zain beste, eh? Nei plazera bat da. Joe, plazera, eskeda gauza bat. Bai. Nei, nixartu naiz, eh? Karo, da gauza, gaina. Kentzen ez zu badakizu minengo izulez, baina latare jarraitzen zu horta. Ah, iritsi zea, ez? Gauzatzu, jote, daina gatazkazal zati bat agoan, behatza odoletan igual, plazera, bale, baina miskizena milisegundo bat. Ba, ze milisegundo, eh? Ba. Ta gero esatezu, ba, ondoko behatzea noa, eta klask, eta ez da bukatzen. Ta, rollo, azazkalaren ertza, ja sartzen dena azalean, aterako dut azaletik, eta azten zara, betik gora bezala, nik hori pila batit, ba. Ze gero gaina, azkazela jateitugun jendea irutzeigu superelegante ite deula, hola jarrita. Ez. Baina gero bukatze deu, hola jarrita, eskua estaldeaka, gaizki, esatezula, ja, basta, nahikoa da. Nei. Ba, usan adibide praktiko bat, gorputza, plazerra eta mina. Eta lehen esan duguna, ez? Osa, gorputzak eramaten zaitu plazer hori bain eta berriz spezializatera, ze azkazalak hazi egiten dira. Karo, da, infinitua. Pazientzia baldin baduzu, zautzen ditut batzuk, hori ere itxoiten ez dutenak. Ez, janda. Uf, azazkala gerozta txipiago, bai, inguruko azala. Nik ez dizkizu eta erakutsiko nire azkazalak, baina azkazalak, behatxik, hankeko behatxikiko azkazalo ire bezala, batzutan badoela beste batzutan ez. Esatuzu, jo, hemen azkazalau, pos hola azkatu. Zezin eta guantatu, bai, da gauzat inkonstienta zaudela horta klesik. Oso erretxe, oso eskura. Eskura, bai, esa. Eskura hau ez dinda. Eskuan, de hecho. Bueno, orduan gorputza da, plazerriturri infinitu bat. San dugu, azkazala jatea, jende bat inazka mateio, beste bat guztiz kontrakoa. Baina egia da, orokorrean onartua dagoela, ez? Ordu mono da, praktika bat, bastante kanonikoa edo esan dezakegu. Mago, karo, ze gertatzen da, badagoela jende bat, eskuko atze zaspertuta, edo, bueno, beste abentura batzuen bila, ez dauzkanak agian erreztago egingo du, baina hankeko behatzetako azkazala jaten dituna. Eta da gauza bat, existitzen dana, pasatzen dana. Norbaitek aitortu dizu?
Bueno, ni zerrenda ba daukat. Zerrenda ba daukat. Zerrenda ba daukat. Lagun bate. Iritsi egin behar txara. Ez da inzaia. Ez, nire da iziristen ni de palo. Bueno. Morfologia eta depende. A ber? Azaldu? Zure hanken, beti egiten, ba, dantzariak denak malguak, nik ditut usteot Ipar Euskal Herriko hanka itxienak. Eta orduan, ba, egin behar den mugimendu, belauna jautsi eta zangoa igaiteko, pixka bat gerla niretzate. Ba, nik esan honuken ez dela munduko pertsona izurruntako bat. eta iristen naiz oso sobran. Oso sobran. Dik uste iristen garela. Esango dut ez dela inoiz jananko azkazalik, ez dut esango. Janditutenik ere ez. Ba, baina bueno. Iristen zara. Iritsi iristen naiz. Bai. Probatu duzu. Denetara, behatzen denetara. Bai, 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 bai. Ah. Txikikoa gaina berezik ez, txikikoa... Urrutiago dago, eh? Baina aliberan kanporago bezala, eh? Eta azazkalak gora begira edo azpira begira nola duzu zangoa? Nola? Azazkalak gora begira. Bai. Ez dituzu, mazdakit. Bai, gora begira azazkalak. Bai, bai, bai. Bai, bai. Osa, hanka horrela. Oida. Eta hanka horrela. Oida, hanka horrela. Aizte guatzen bastante arraroa. Arraroa. Bai, ez? Bai, bai, bai. Nik egiten dut hanketako behatzetan krak. Ai! Oso plazenteroa. Tira. Ez, klak. Osa, beraka. Pong. Kong. Kong. Honekin horrela bezala eskuan. Klank, klank bai, egite ez. Txikia. Bai. Bueno, igual bukatuko. Ez que nola dan gorputza, eh? Boa, zer dan, Zaz, plazterra. Ba, bueno, emendikan. BTN-etik ofizialki. Hankeko behatztako azkazela jaten dituztenei, besarkada bat, mutxu bat, zuek zate egitan berezkoak eta naturalak, animo zuenean, onenak. Hemen gaude. Edo zer gauza, hemen gaude. Hori, onenak. Etorri, nahi bauzue, demostrazio bat egiten. Elkarrezketatuko dugu pertsona bat. Oso ondo, bueno, ba, honekin, onaino. Hau xezan ere, bai, bai, bai. Eskerrik asko aitor, oso ondo. Baina programa ez da honekin bukatu. Deno dakigun bezala, falta segulako gonbidatuaren umetako argazki bat eta M.ren umetako argazki bat, baina ez dizuegu esango nor den nor, bale? Jokoa da asmatzea nor den nor, bale? Agertzen da bietako bat. Eske jendeak ez dakit nor den nor. Moja bat izango balitz bezala, toalla bat, ez? Toalla bat da. Ba, ez da, izango da. Edo galtzontzioak. Tela bat buruan jarrita, moja bat izango balitz bezala, belarriak aterata maravilloso. Eta beste aldean dago pertsona bat, sevillanaz jantzita, totalmente maravillosísima, belarretakoak, ile kolorea, eskuetan dauka. Ez zer dauka? Bai, jostailu bat, esango dugu. Kastainitera. Kastainuelak, jostailu bat, kastainuelak. Orduan, bueno, ba, M. eta oian, hemen, zuentzat. Eta zein behar da, asmatu nor den nor. Ez que badakigu, oza, ez que bidali digute, beraiek. Esango dugu, orain arte jendea zelantzan egonda, naiz eta ez dirudien beraien etorkizunagatik, ze bat da argiako kamara eta beste altxaliliko dago dantzaria. Ba, sevillanaz jantzita dagoena da gure argiako kamara M.maitea, maravilloso. Eta bestea da hoian, ze polita argazkia hoian. Bai, oso polita. Bai. Ziki gelosiniz M.ren argazkia zeustu eta espaldiko amets bat dela izpegiko bentetako sebiena jantziak ezartzea eta sekulan ez dutuka. Wow! Ziki gelos. Ah, ba, ingo dugu. Izpegira erostera. Bai. Ta jazta. Osondo. Ba, osondo. Eskerrik asko entzute arren. Argia.eusen ikus dezakezue gure programa. Ez dugu esan, baina igota dago baita ere gure abestia, gure sintonia. Spotify eta gainontzeko zeretan ere bai, hortaz entzun dezakezuen nahi era. Abestia bera bakarrik, hauxe, edo ez? Eta hori? Bai, eskatu diguzte batzuk eta, bueno, zuen eskakizunak guretzat, ba hori. Erraz bete baditzak egu, ba, betetzen ditugu eta... Tezin baditugu bete, ba, bai. Bai. Eskerrik asko ian etortzeagatik, kustura gontzara. Biziki, biziki, bai, bai. Gure oso pozik. Ba, segi festan. Bi aste barru hemen. Eta animo, bitartean. Jarraitu festan! Muxo pa festan!